Gu gara Korina, Aratz, Amaia eta Andoni antzerki tailerrako kideak. Eta ikusiko ditugun ikuskizun guztiak aurkeztuko ditugu. Kaizara, zer aurkitu ditugu bideo honetan? Gauza pilo bat, adibidez, kanta batzuk. Zer gehiago? Antzerkia. Zer gehiago? Txistea. Zer gehiago? Irakasleen eta ikasleen abestuz eta musika tresna jotzen. Zer gehiago? Gure ikastetxean parte hartzen dute, aurrak. Zer gehiago? Taldeko tutoreen aurkezpenak. Denak? Ez, denak ez, ezinezkoa izan da dena grabatzea. Zer gehiago? Nahiko pazientzia pizka bat. Ondo, hasiko gara. Irrikitan nago, zer ikusi dugu lehenengo zatian? Azteko, bertso saio bat, bertso tailerraren eskutik eta nola ez, zuzendaritzatik gabonetako agurra. Urrengo bezarin miresgarria, Ana Neizane errefuxiatuen abestia egiten. Tutoren aurkezpenekin hasiko gara. Antzerki taldeko lehenengo eszena aulapurreta bat da. Marcos García, ikaslea, bere gitarrarekin. Euskara batzordearen agurra eta DBH laugarren mailako ikasleek egin zuten bideoa Euskararen eguna ospatzen. Igo eritz txisteak kontatzen. Naia, Elaitz eta Iñar trompeta jotzen. Laugarren mailako ikasleak, gabon kantak eta latinez. Nahiko, goazen aurrera. Sartu bideo. Kaixo iritsi zaigu ioporraldia, gozatu ezazue gure jaialdia. Kaixo gu, Eneko, Isel, Ekaitz, Jon, Adur eta nahi, gara. eta bertsolaritza tailerrera gatoz. Apuntatu nahi baduzue, gonbidatuta zaudete. 3:00 4:00 da astelehenetan. Animatu! Eta gabon zoriontsuak pasa. Urterion! Kaixo Koldo Mitxelenako komunitateari. Gaur, 2023ko azkenengo klase eguna izanik, pozik egongo zatela ez daukagu zalantzarik. Horregaitzik, amaitu ezazute 2023a daukazuen postasun honekin eta 2024an bueltatu zaitezte bestel bebai olako postasunakin eskolara. Ondo pasau oporretan, geixeno merezi izan dituzue, así que, bat, bita hiru. Urte berrion! Utzidazu kontatzen, zederra den zutxultzea. Utzidazu kontatzen, balko urdinen artean. Utzidazu kontatzen, zederra den jakitea. Maiteko zaitu dala, itzazoren beste aldean. Utzidazu kontatzen, izarren artean. Utzidazu laztantzen, hiru akordea hauetan. Utzidazu kontatzen, zederra den zukustea. Utzidazu kontatzen, zederra izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zuen pede guztiei eustea.
zuen nibalkoak baretzean. Utzi Jesu kontatzen, behin omen zirela, amestu zutela, itxasoren beste aldean, egan egiteko egoa, bakean bizitzeko, ez dute besterik nahi, da gurekin dantzatzeko. Zederra izango den itzulera, elkarren besoen zabalera, zuen febe guztie eustea, zuen imalkoak baretzean. Zederra izango den itzulera, elkarren besoen zabalera, zuen fede guztiei eustea, zuen mimalkoa baretzea. Bai, nola ditzen zara? Ni Martin naiz. Taldean tutoretza? Bat A. Ematen duzun ikasgaia? Geografia eta historia. Ze ikasgai gustuko zenuke ematen? Geografia eta historiaz gain musika irakatsiko duket. Gomendatzen duzu liburu bat? Bai, duela gutxi irakurri nuen El deseo de cambiar. Eta besti bat? Berri txarraren hasi eta bukatu. Euskal Herriko argazki bat? Opakoako kanpak aukeratuko nituzke. Agur. Gabon zoriontsua izan. Hasi eta bukatu egiten diren gauzen multzo hortan, dago maitasuna pentsatu duen biluzik geundela. Bai, azalean gertatzen dena maiz, azalean galtzen da, barrenean gertatzen dena, izena bizenak jarri dituen oroitzapenetan. Egunon, Kosme, zer dugu gaur? Kaixo, Antonio Jesus, 200 euro atera nahi ditut. Ederki, hemen dauzkazu, agur eta eskerrik asko, hurrengoa mesedez. Kaixo, nire kartilan 500 euro nahi ditut. Ondo da, 500 euro zure kartian, agur eta eskerrik asko, hurrengoa mesedez. Egunon, Antonio Jesus, 300 euro atera nahi ditut. Hala guretarra da! Emaman getzeko diru guztia! Gurera mundu guztia! Eziltuko zarete behingoz? Jaunak, bihotzetik gaizki nago eta gaizki sentitzen naiz. Emaman getzeko diru guztia! Oraintxe bertan emango dizuet, ez orduri jarri. Ez egin plan bali!
Keinu horiek Zoratu egin altzara? izango nuke ezagunak egiten zaizkidala. Larritik ez! Etxera horreitze berta. Ai, nire berlarria! Eta azte osoan mugikorik gabe. Mugikorra ez! Mugikorra ez! Kaixo, nola ditzen zara? Kaixo, eneritz deitzen naiz. Zein da taldearen tutoretza? Bat zegelako tutore naiz. Ematen duzun ikasgaia? Euskara irakasten dut, baina lehen biziko mailan arlo soziolinguistikoa nabil. Beste ikasgai bat eman baldin baduzu, zein izango zen? Musika ematea gustatuko litzaidake. Liburua gomendatzen duzu? Bai, amets Arzaiu zen minan. Eta beste bat? Bat baina gehiago, baina bat esatearen berretxarraken marabilaz. Euskal Herriko argazki bat? Ni bizi naizen lekutik gertuen dagoen mendia, Izarraitz mendia. Eskerrik asko. Zuei, borrona pasa. Ostikoz, bota digute atean. Zein dira, deitu gabe datozenak. Zer nahi dute aita, zuzenean zuri begira. Zein dira, oihuka mintzo direnak. Da norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Hansturaren zingira hontan gertatua.
zein da zure izena? Xavier Bernardo. Eta ze klaseko tutorea zara? Bat bekoa. Bale, ze ikasgai ematen duzu? Eremu matematiko-zientifikoa. Eta beste ikasgai bat gustatuko litzaizukena bata? Geografia eta historia. Bale, abestiren bat aipatu duzu? ACDC-en edozein abesti. Bale, eta libururen bat? El Principito. Eta Euskal Herriko lekuren bat? Gorbeia mendia. Bale, hori izan nahi, eskerrik asko. Bale. Kaixo, gu Euskara Batzordeko ikasleak gara. Gabon, honako opa dizkizuegu. Abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, Euskal Herrian gure jaia da, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja. Abenduak 3 egunara ja, Euskal Herrian gure jaia da, abenduak 3 egunara ja. Aurretik azazue, euskaraz hitzatzen, ongi pilotan eta honezki dantzatzen, gure kantu zara, kontzera ditzagun, aire polita hori, ez da sortu idu. Abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, Euskal Herrian gure jaia da, abenduak 3 egunara ja. Ezaztu behin ere, sorterri ederra, haren mendiak eta itzazo bazterra, bihotz behiala ere, atxikantameri, eta bat dagoen, gazte baiteari. Abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, Euskal Herrian gure jaia da, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, abenduak 3 egunara ja, Euskal Herrian gure jaia da, abenduak 3 egunara ja. Aizu, badezenekien nire anaia bizikletan dabiela, 4 urte zituenetik. Ara, lekuetan egongo da, bada honezkero. Kartzelara iritsi berria zen gaizkile batek galdetu zion bere logelkeri. Eta zuk zergatik zaude hemen? Zergatik egongo naiz. Bada, ez idatelako ateratzen usten. Ama, zer nahi duzu miren? Bakarrik esan nahi nizun ez duzula dirurik gastatuko beharko. Ikastolan errepikatuko dut.
ikasleak gogaitutako irakasleari, ez dut uste nuen azterketak 0 merezi duenik. Eta irakasleak. Hala da, ados gaude, baina tamalez ezin dizut nota baxuago jarri. Ikastetxetik bueltan haurtxo bat kezkatuko heldu zen etxean. Eta honako hau esan zion amari. Ama, irakasleak dio oso despistatua naizela. Jaramonik, ez eta egon zaitez lasai. Baina, barka, zuze etxean ondokoa eta ni ane naiz. Zure bizilaguna. Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Zein da zure izena? Yolanda León. Eta taldearen tutoretza? Tutorea naiz lehenengo G taldea. Ematen duzuen ikasgaia? Ikasgaia Euskara eta Literatura. Beste aurten arlokako soziolinguistikoan nago. Beste ikasgai bat ematen baldin baduzu, zein izango zen? Plastika gustatuko litzaidak ematea, baina ez dakitain ona izango nintzateke. Gomendatzen duzu liburu bat? Liburu bat, asko gustatu zitzaidan Amaren eskuak Karmele Jaiorena. Abesti bat? Abesti bat, orain modan dagoen aukera berriak, adibidez, bururatzen zait. Euskal Herriko toki bat? Nire ingurua gustatzen zait, Euska gustaiz. Ni izan Gasteizkoa naiz, baina bizi naiz eta asko gustatzen zait inguru hori. Eta hango lekurik politena, edo deigarriena, Goiuriko Urjauzia. Eskerrik asko. Eta zoriontsuak izan ditzazuen, bale? Venga! Aurrera tatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean. Puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak.
Kaixo, zer moduz? Ondo, eta zer? Ondo. Zure izena eta taldearen tutoretza? Goiatz naiz eta bat atxeko tutorea naiz. Ematen duzun ikasgaia? Eremu soziolingüistikoa, geografia eta historia ematen. Eta beste ikarburuak ematen baduzu, zein izango zen? Plastika guztetuko litzen dago ematea. Gomendatzen duzu abesti bat? Abesti bat, ertzainaken lautegiatu gainean. Liburu bat? Toki Martínez de Leziaren Sorginak liburua. Euskal Herriko argazki bat? Boto, mundia. Sorginik ingututa, boteko maririk ingututa. Gabon zoriontsuak izan, ondo pasa. Hemen gaude, eta postuitzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Aupa berriro neskak eta mutilok, zelan. Artistak ditugu ikastetxean. Nik gehiago behar ditut. Badaukagu eskeskatu, gauza pilo bat. Begira, hor non dagoen, zelan Jon? Ondo, hemendik buelta bat ematen. Zer, Jon, zerbait prestatu duzu jalealdirako? Ezin izan dut. Ni gustora jotzeko behar dut benetako instrumentu bat, organo handia, eta hemen ez daukagu. Nola ez, esanekien kolomitzerena denetatik daukagu. Bai, egun eta bi galan daukagu. Zain du, oso zaharra da eta. Primeran, orain hasiko naiz jaialdearen bigarren zatiarekin. Agur! Eta Jone, kontzertua eta gero antzerkiaren bigarren esena honetan ni naiz izan nagusia. Ez, ni naiz. Zu araz, papetzik arokazu. Ni naiz benetako izan. Tira, aurrera. Fandango dantza izugarria. Marta eta Etxiber irakasleak musikan egiten eta Maile eta Usue laugarren mailako ikasleak dantzan. Zer gehiago ondo, ni? Txisteak izugarriak. DBH-ko Films Anson ikaslea gabon kanta batekin. Berdintasun batzordea eta zergatik abestia. Aitor eta Inar irakasleak jazz pizka bat jotzez. Ia ardiraren abestia arenaren eskutik. Mundiala! Eta blokia gogokatzeko DBH-ko lehenengoa ikasleak aukera berriak egiten. Eta tutoren aurkezpenarekin jarraituko dugu. Adi egon eta neska mutillo oso gomendio interesgarriak ematen dizkigute. Ondo paso eta disfrutatu. Aizue, Jonek organoa aurkitu dela uste duzue. Ez dakigu.
Kaixo, zer moduz? Oso, ondo, eta zu? Ondo. Zure izena eta taldearen tutoretza? Bai, Irene naiz eta, ez naiz tutore, baina euslekoa gutxi gora bera. Ematen duzuen ikasgaia? Euskara. Beste ikasgai bat eman badin baduzu, zein izango zen? Ingelesa, ingeleseko irakaslean ez delako. Liburu bat gomendatzen duzu? Bai, Of Mice and Men. Abesti bat? Abestia, Papa was a Rolling Stone. Eta Euskal Herriko toki bat? Gaztelugatze. Eskerrik asko, agur eta gabon zoriontsuak izan. It was the 3rd of September. That day I'll always remember. Yes, I will. 'Cause that was the day that my daddy died. I never got a chance to see him. Never heard nothing but bad things about him. Mama, I'm depending on you. Tell me the truth. Mama just hung her head and said, son, Papa was a rolling stone. Wherever he laid his hat was his home. And when he died, all he left us was alone. Nor da lehena? Ni daukat bat zenbakia. Aurrera orduan, egoren antzon. Zer dugu gaur? Egon zurine, 200 euro atera nahi ditut. Edeki. Hemen daukazu. Agur eta azkerrik asko. Ni zenbakia aurrera. Ni daukat ni zenbakia. Ni aurrezki karteran 500 euro sartu nahi ditut. Ondo da, 500 euro zure kartilla. Agur eta azkerrik asko. 3 zenbakia aurrera. Ni daukat 3 zenbakia. Elia, lapurreta bat! Aiene, lapurreta! Altxaskua guztio! Ez harri urduri mesedez! Ixo! Ez egin minik mesedez! Eman diru guztia! Bai, oraintxe bertan. Geldi, hau lapurreta bat da. Beste lapurreta bat? Aizu, hemen niari nahi lapurreta egiten. Baina orain nien du nahi, jas eta beste manketxe batera. Nietorri nahi lehenengo. Bai, arrazoi du. Hemen dago iritsi da. Baina ez dut zandarin tiketa hartu. Eta zaitu gaitezen. Zanda moraituko dugu ados? Nor dauka laua? Zer zenbaki daukazu? Zera, nik itxaron. 5. zenbakia daukat. Ni 4, zer horretik nago. Altxaskoa guztiok, hau lapurreta bat da. Ez dadila inor mugitu. Polizia naiz. Atxilotuta zaudete. Eskerrik asko polizia Andrea. Salbatu gaituzu. Begira zer gertatu den tregoa. Norbe izan da. Ez dadila inor mugitu polizia naiz. Atxilotuta zaudete. Aizu, ni etorri naiz lehenengo eta nik atxilotuko ditut. Baina ni edo naiz joan zaitez beste lapur batzuk atxilatzera. Baina ni negoen lehenago. Bai, arrazoi du. Hemen dago iritsi da. Baina ez dut zandarin tiketa hartu. Zenbaki daukazu? Zera, ni itxaron
Gaztea dauka. Ni 6 daukat aurretik nago. Ez da dira joan mugitu atxilotuta zaudente. Geldi mundu guztia, hau lapurreta bat da eta nire esparrezkutsua nahi. Baina hartu zure etiketa. Eta etxara zure txanda! Kaixo, zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo. Nola ditzen zara eta zure taldearen tutoretza? Nahiara naiz eta lehenengo G taldeko irakaslea naiz eta tutore. Ematen duzun ikasgaia? Naturzientzak ematen dut eremuan. Beste ikasgai bat ematen baldin baduzu, zein izan zen? Matematika. Gomendatzen duzu liburu bat? Bai, historia amaigabea, Michael Endenera. Abesti bat? Utzen edozein abesti, adibidez Gaur ilun. Eta Euskal Herriko argazki bat? Urdaibai bisitatu behar da. Agur eta gabon zoriontsuak izan. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu
Bale, kaiz egunon. Aupa, egunon. Zein da zure izena? Nire izena Gorka Prieto da. Bai. Bale, eta ze klaseko tutorea zara? Bateko, DBH bateko tutorea naiz, eta geografia eta historiako irakaslea naiz, baina, bueno, badakizu orain arlokari garenez, arlokako irakaslea, soziolinguistikoko. Bale, gomendatu alduzu abesti bat? Bale, gomendatuko dudan abestia da orain irten berri den nostalgia abestia, eta Jon Maiak atera berri duen itxaso bat gara, edo ez kantu berri bat gara, barkatu diskan, dagoen nostalgia kantua. Silvio Rodríguezekin egiten du kolaborazioa, eta Silvio Rodríguez euskaraz kantatzen entzutea, oso polita. Bale, liburu bat gomendatu alduzu? Bale, liburua Aberen etxaldeago gomendatuko nuke, Erderaz Rebellion en la Granja eta George Orwell idazle ezagunaren liburua da. Liburu honek historiarekin zerikusi handia du, Errusiako iraultzarekin, beraz uste dut adin bateko ikasleentzako historia lantzeko oso egokia dela. Bale, eta Euskal Herriko toki bat? Euskal Herriko toki bat, Euskal Herrian txoko paregabe pilo bat ditugu, oso politak direnak, baina niri asko gustatzen zait Barnealdea, Nafarroako zonaldea, Amezkoako baiara, eta Balarra honako herria zuzen ere. Amezkoako baiara oso polita da, eta asko gustatzen zaidan lekua da. Bale, eskerrik asko, hori izan dena. Bale, zuei, eskerrik asko, zorionak eta urte berri hon, oporronak pasa. Agur. Agur. Batzuetan oarkabe nostalgiaren beso gozotan galtzen naiz ta ume. Zine zuzendariari, aktoreari esaten dio, zuk ziztu bizian egin behar duzu korrika. Atzetik tigrea joango zaizu, baina ez zaitu harrapatu behar. Ulertu alduzu, bainik bai, baina tigreak ere ulertu aldu. Gizon bat farmaziara joan ziren eta galdetu zion neskari. Azido azetil salicilikoa daukazu? Aspirina esan nahi duzu, ez? Akontzo, izena ahaztu neukan. Aita, utxiko didazu telebista ikusten? Bai, utxiko dizu telebista ikusten, baina txarita. Kaizo, zein da zure izena? Izena Iker da. Eta ze klasean tutorea zara? Naiz bigarren C-ko tutorea. Ze ikasgai ematen duzu? Tutoretzaz aparte, matematika irakasten da. Eta beste ikasgai bat gustatuko litzaizukena ematea? Hainbat irakasgai, baina bereziki bat azpimarratu beharko banu filosofia. Bale, eta liburunen bat gomendatu alduzu? Filosofiarekin lotuta, burura etortzen zait, Eldiak Nitzei oro. Oso liburu polita da, eta baita ere, ni uste dut, irakurtzeko erraza. Bale, eta abestiren bat? Abesti bat, apur baten, mamia duena, ellos dicen mierda, la polla rekozena. Bale, eta Euskal Herriko lekuren bat?
asko gustatzen zait, Betelu herritik Aralarreko dagoen bista, hau da, maioak eta ikusten dire eta oso polita da. Bale, hori zen den eskerrik asko. Oso ondo, jai zoriontzua pasa, eta ea sortea dugun, eta elurrapur bat egiten duen. Van a morir democráticamente ya. On the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love sent to me six geese alive, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love sent to me seven swans a stripes, six geese alive, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the eighth day of Christmas, my true love sent to me eight maize, milkweed, seven swans swimming, six geese alive, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the ninth day of Christmas, my true love sent to me nine lady doves, eight maize, milkweed, seven swans swimming, six geese alive, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the day of Christmas, my true love sent to me ten los sleeping. Nine lazy doves, eight maize, milkweed, seven swans swimming, six geese alive, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love sent to me 11 pipers baby. Ten los sleeping. Nine lazy doves, eight maize, milkweed, seven swans swimming, six geese alive, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 12th day of Christmas, my true love sent to me 12 young and strong, 11 pipers baby. Ten los sleeping.
Kaixo, nola ditzen zara? Ni Gorka naiz. Taldearen tutoretza zen? Bize. Ematen duzun ikasgaia? Teknologia. Beste ikasgai bat nahi duzuna eman? Beti gustatu izan zait historia. Así que izango zan geohistoria, geografía de historia. Liburu bat gomendatu? El Señor de los Anillos. Ea beste bat? Denak ez du balio, berritxarrak. Eta Euskadiko leku bat? Herria, Huelva. Eskerrik asko. Bueno, Gabon zoriontsuak eta ondo pasa. Ez gaude lardiaroan, egutegiak dio, pare bat milenio, diktaketatik kanpo, zeuden mezularirenak, hiltzen saiatu diren arren. And so tonight we open up our hearts, staring straight into the sky. We are blinded by ambition, the big part of that lie. Separation from these places, separation from these time. Can we transcend this repetition? Eta ni Clara naiz. Eta gu berdintasun batzordeko kideak. Gure funtzioa ikastetxeko berdintasuna eta harreman horizontalagoak sortzea da. Feminismoa bultzatzen dugu eta egun berezietan ekintzak prestatzen ditugu. Azaroaren 25 biolentzia mazistaren kontrako eguna da. Martxoaren 8 emakumeen eguna da. Maiatzaren 17. LGTBIQ+ fobiaren kontrako eguna da. Otsailean, aste feminista. Borroka hauek ez dira bakarrak. Egunero borrokatzen dugu eta mundu guztia jakin behar du. Gabon zoriontsuak opa dizuegu. Begira zenore ederra, Zergatik egiten du garrasi, jazintoak bitxilorea. Zergaitik egiten du garrasi emakume horrek. Zergaitik egiten du garrasi emakume horrek. Auskalo, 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 auskalo. Zergaitik egiten du garrasi emakume horrek. Eta emakumeari, eta emakumeari, zora egongo da. Begira, begira izpilutxoa, bere zaldi lehenagatik izango da. eta non entzun duzu lerdenitza. Sekretu bat da emakume horrek. Zergaitik egiten du garrasi emakume horrek. Zergaitik egiten du garrasi emakume horrek. Auskalo, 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 auskalo. Zergaitik egiten du garrasi emakume horrek. Begira bitxilorea, izpilutxoak, paper txoriak, kanta egiten ez dutena, egal egiten ez dutena, traba egiten ez dutena. Zergatik, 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 zergaitik egiten du garrasi emakume horrek. Zergatik egiten du garrasi emakume horrek. Auskalo, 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 auskalo. Zergaitik egiten du garrasi emakume
Emakume hura gogoratzen duzu? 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 Zein da zure izena? Xabier Azurmendi. Eta ze klaseko tutora zara? Bi apo tutorea. Ze ikasgai ematen duzu? Ni sartzen naz naturan eta matematikan. Eta beste ikasgai bat emango bazenuke zein izango zen? Geografia. Abesti bat aipatu? Gustatzen zaidan abesti bat errepidean, zetak eta. Bale, eta liburu bat? Liburu bat, asko gustatzen zaizkit Harry Potter liburu bat. Bale, eta Euskal Herriko toki bat? Euskal Herriko toki bat, San Mames. Bale, hori, eskerrik asko. Hala, Gabon zoriontsuak dan hori. Agur. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa, Iperio ze hosti aldiru azkena, venga bagoaz, errepidean geldika itzakara.
Jon Sarasua deitzen naiz. Taldearen tutoretza? Banaiz 2G taldearen tutore. Ze ikasgai ematen duzu? Musika ikasgaia ematen diet. Beste ikasgai bat gustuko duzu egitea? Bai, zalantza izpirik gabe filosofia emango nuke. Gomendatzen duzu liburu bat? Bai, irakurri nuen azkena Pio Barojaren Zientziaren zuhaitza. Abesti bat? Abesti bat, beldurrak ahazten. Egun hauetan lehenengo orduan entzuten duguna hemen. Eta Euskal Herriko argazki bat? Argazki bat izango da Urdaibaiko Izaro uhartea. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta gabon zoriontsuak pasa. Ez dago inoren esku, sexu aukera, guztiok arredo hemen. Jaiotzen gera, bizitzeko era, gera atzera, guztiaren gainetik, emakume zera. Ezaiozu egiari, berriz ez gauzteko. Esan bakar da behari, gaur ez etortzeko. Na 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 na. Ez den nauen zoka zara, totzen nauen. Emiztak sortu zizkidanak, galtzen dituenak. Na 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 na. Zuretzat ilargiak lapurtuko nuke gauero. Eta zu itzu zaude bere argia ikusteko. Irifarrez, gero minez, eragin didazun igarra. Nire zua itzali da, ez zara gaueko itzar bakarra. Itzara, na na na. Na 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 na. Esan sentitzen dudana, ez dela egia. Unek bat ezin izteko, ez garen guztia. Na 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 na. Na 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 na.
zein da zure izena? Nire izena Belen da. Eta ze klaseko tutorea zara? Bigarren D-ko tutorea. Ze ikasgai ematen duzu? Teknologia. Eta ze beste ikasgai bat gustatuko litzaizuke ematea? Pues adibidez mate edo fisika. Bale, liburu bat gomendatzen duzu? Ba, niri gustatu, bueno, adibidez Ken Folleten Los Pilares de la Tierra. Eta abesti bat? Abesti bat, La vida más triste, Robin Istarena. Bale, eta Euskal Herriko leku tokiren bat? Ure gerra, adibidez. Bale, ba hori zen da, eskerrik asko, Belen. Ni esker. Ba, agur eta Gabon zoriontsuak pasa. Agur. Se terminó, ahora ya todo se terminó, ya no importan los días, ni la vida, nada de ayer. Jepa, gero eta gutxiago falta zaigu horretarako. Lasai, orainek artista itzelak falta zezkigu. Hurrengo abeslaria adibidez, Bigarren mailakoa Madi, Salvador Oriotxearen, abestuko du. Gerara, orain bai, Izaramile antzerkiko 3. eszena. Bai, Oskar bat irabaziko dugu. Zer gehiago gero? Hugo Serrano egindako Amodio kanta batekin. Negatxeriako ikasleak Andra bestia eskainiko ditugu. Zer polita, txisterik ez daude? Bai, txiste musikalak, Bigarren mailako ikasleekin. Bigarren mailako beste artista bat, Unax bere marimbarekin, lagun batekin eta guztiz. Ikusiko duzu gero Latinez, Gabon kantari ospetsuena abeste Fideles 2. mailako ikasleekin. Ez da gauza makala, jarraitzeko gurentzat jada ezagunak diren artistak, harin dantzarekin.
Urrengoa zera, zurleko ikaslea, improvisazio misteriosoarekin. Salsa guztietan sartuta. Dagoena Mikel Moraga zurekin batera abestuko du. Gehiago, mesedez. Feli eta Laura, ingeleseko irakasleak, Gabon kantarik martxosena. Beste Gabon kanta bat, Maite Jolanda, Gorka eta Josean etxe honetan izenekoa. Nola ez, bukatzeko bertso ziki bat. Hau da bizitza hau. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia. Zer larretan, gure peleko arzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Zer larretan, gure peleko arzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Esia urraturik, libratuen kanta, lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, aske sentitu nahirik. Azken atxauela, bertsorik sakonena, inoiz esan ezin diren, estalitako egien, oiurik bortitzena, bortitzena. Zer larretan, gure peleko arzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Zer larretan, gure peleko arzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Lapurreta bat da, altxaskuak. Lapurreta? Bai, eman daukasun diru guztia. Lapurreta, benetakoa? Aizu, txantxitako aurpegia daukat. Ongi da. Nik diru guztia emateko prest nago, baina lehenengo.
Erakutsiko didazu mesedez lapurra zarela adierazten duen agiria? Lapur agiria? Bai, jauna, nola dakit bestela lapurra zarela? Postaria naizela uste duzu akaso? Postaria ez dakit, baina lapur izura hundirik ez duzu. Hori egia da, nire uste zalbaita ditzua daukazu. Begira dibidea zure pistola. Zer gertatzen zaio nire pistolari? Zer gertatzen zaion, ez zegoen tresna txarragorik? Ikusten alduzu eskopeta hau? Bai, zera, baina... Tori eskopeta, eta bota zakarrontzira pistola hori. Orain bai, eskopeta horrekin bezitzua bat daukazu. Zera, emaidazu behingoz dirua. Ondo da, baina erakutsiko didazu mesedez mediku zertifikatua? Mediku zertifikatua? Bai, jauna, lapurra izateko behar den mediku zertifikatua. Nik ez nekin alako lekira zenik. Tira, nik egin dezut zertifikatua, baina lehenengo aztertu egin behar zaitu. Aztertu, baina medikoa zara? Medikoa ez. Baina gain, 20 urte benidorreko hotel batean, sokorriste zanitzen. Hartu arnaza, bota. Hartu arnaza, bota. Hartu arnaza, bota. Ikuste ezagun estarri hori. Baina, jauna. Esan A. Bale, orain esan, hau lapurreta da. Hau lapurreta da. Banketxe zoandea izan ezkero, ez dizu inorentzun. Ea ikusmena. Esan zer motatako diru paperak diren. Hau? 500 eurokoa. Eta hau? 100 eurokoa. Beste hau? Zera 200 eurokoa. Utz galanta, hau dolarra da. Baina nik ez dut dolarra zagutzen. Ez dakit merezi duzun, baina tira, egingo dizu zertifikatu. Emai da diru guztia. Txapela falta zaizkizu. Zaketa txapela? Bai, inak ez ezagutzeko. Zera, nik... Ez izan ezen, ezako ez zapita txapelik. Tori, nik dauztekotak. Primeran zaude. Horren ez zaitu inork ezagutuko. Patata. Nahikoa da, eman dirua! Antzerki karreta jauna? Nola? Begira, benetako lapurrak beste modu batean egiten dute. Zuk ordea... Zer gertatzen da lapurta egiteko nire erarekin? Zar zaitez banketxetan berriro eta saiatu lapurketa egiten. Hau lapurreta bat da, eman dirua. Hau da desastrea, pena ematen duzu. Etorri eta entzun. Eman horretze bentan diru guztia, edo bestedan akabatu egingo dut. Berak! Ongi egin dut. Ezin hobeto, orain bai, hartu diru guztia eta joan gaitezke. Barkatu astu zait, baina eskerrik asko halko guztiengatik. Ez ere haitik agurita horrengo arte.
Zein da zure izena? Inar, Eta ze klaseko tutorea zara? bateko tutorea, Ze ikasgai ematen duzu? matematika. Eta ze beste ikasgai gustatuko litzaizuke ematea? Zientziak edo musika. Liburu bat gomendatu alduzu? Ez dakit euskara nola ditzen den. Never story. Bale, eta abesti bat? Abesti bat Alone Together. Bale, eta Euskal Herriko tokiren bat? Momentu honetan Zaldundu, adibidez. Bale, hori zen da, eskerrik asko. Y es que Gabon honak pasa. I don't miss you. I don't know you. Where are you? Time is far away. You came but I don't know anything about you. You find a new way. Stay by my side. You find a new way. You and I will be free. You and I will be free. It's your fault. It's your fault. It's your fault. It's your fault.
Ba, kaizo, zein da zuri izena? Izena Feli Ondarra dut. Bale, eta ze klaseko tutore zena? Bigarren beko taldeko tutorea naiz, Esti Agirrerekin batera. Bale, ba, Feli eta Esti prestatu dute gomendio batzuk ikasleentzako. Bale, aipatu libururen bat? Ba, aukeratu dugu Iratiko Sorgin Basatia, liburu berri bat da eta oso polita omen da. Bale, abesti bat? Janus Lester, abesti jator batek abesten du dantza egiteko kanta bat, dap. Bale, eta Euskal Herriko toki bat? Euskal Herriko toki bat, Sorginetxe, trikuharri eder bat da, bizitatu daiteke Arabako Lautadan. Bale, hori zen, eskerrik asko Feli. Eskerrik asko zuei. Gabon zoriontzuk izan eta urte berri on. Agur. Goizero irrifarra. Musikari batek esaten dio besteari. Entzun duzu nire azken emanaldia, zure azken emanaldia espero dut izatea. Nola lortu bi txirulari afinatuta jotzea, bat kanporatzen. Zertarako asmatu zen pianoa? Musikariek garagardoa uzteko leku bat izateko. Zer egin nahi duzue hil aurretik? Ni bat baniren azken diskoa entzun nahi dut. Hil nazazu niri lehen, mesedez. Bazenekien Beethovenek eskaini zela bere aitari 5. sinfonia. Eta nola dakizu? Para papa.
Kaixo egunon. Egunon. Zein da zure izena? Aitzi da. Eta ze klaseko aktorea zara? 10. Ze ikasgai ematen duzu? Naturzientzia. Eta beste ikasgai bat emango zenuke, zein izango zen? Matematika. Libururen bat gomendatu duzu? Gomendatuko nuke Mina. Ametsa Jaiosuna eta Errazuna Baldera. Eta abestiren bat? Abesti bat, Mikel Laboaren Izar Nautxa. Eta Euskal Herriko tokiren bat aipatu duzu? Aipatuko nuke Artea. Iparralden dago onko bazura. Hori dena, eskerrik asko. Bueno, eta gabon zoriontsuak pasa eta disfrutatu oporrez. Agur. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean noiz bai gina den gu ernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana egina. Venite
Zenbat aldiz marrastuko nuke zure besoetan etorkizunan. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nitzuke zure ahotik gure istorioak. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, bezarkatu gure harimak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera. Zurekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe mail zaitu dala. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, bezarkatu gure harimak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera. Zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, bezarkatu gure harimak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera. Zurekin batera.
pausoak pasa. Hauzen guztia txiste kantuta jolasa, eskerrik asko denoi oporrona pasa. Urte berri on! Ze polita, Gela izaudet oraindik? Goia horretan gaude eta merezita. Bai, merezitu lana egitea. Begira, zenolako bazkaria ordaindu dugu Koldo Mitxelenak ikastetxea. Bai, itzela. Zorionak eta urte berri on!